128 herri desberdinetan atera dela jendea plazara, baina helburu handiena ez zan plazara irtetzea, baizik eta Euskal Herria buruan daukagun euskaldun guztiok batera gauza bat egitea, kasu honetan abestea, iaz egin genuen bezala. Eta aukera hori edukitzearekin bakarrik gure helburuak betetzen ziren. Joera guztietako euskaldunek gauza berbera, une berberean batera egin zezatela. Azken finean bere buruaren jabe ez den herri batek gaur egun nekez iraun dezake. Zoritxarrez mundua estatu nazioen arabera egituratuta dago eta horrelako egiturarik izan ezean, ba, nekez eutxi ahal izanen dio herri txiki batek bere izaerari, bere kulturari, bere hizkuntzari. Hortan dago gakoa, eta noski, bertze komunitate osoari eragiten dioten bertze edozein gaietan ere, ezin bertzekoa da egitura propio eta burujabeak izatea, ez? Norberak, herri bakoitzak, komunitate bakoitzak, bere etorkizunaren bila jotzen duen heinean, etorkizun oberenaren bila jotzen du. Eta, bueno, etorkizun konpartitu horretan sinisten dugunan aldetik, burujabetzaren bidea iruditzen zaigu egokiena, ez? Bilotza erretan, haineretan, hain politara, nahi gora, Euskal Herria, Euskal Duna gara, Euskal Herria.